Herrian hasi nintzen, Turinen, lehenengo 3 urtetan hor ibili nintzen entrenatzen, eta gero Eibarren 5 urte zibili naiz, Eibarurko, juvenil eta kadetetan. Eta lehen urtean selekzioarekin, federazioarekin hasi nintzen lanean. Ez dakit, nizuke igual esango bat gainontzekoen aurretik. Nik uste orokorrean Euskal Herrian maila handiko entrenatzailea daudela, ez bakarrik lehenengo eta bigarren mailan. Nik uste Euskal Harrobian entrenatzaile honek daudela, eta nik bereziki balioa ematen dio entrenatzaileen artean sortzen den elkarrizketa eztabaida horri, ez? Uste benetako ikasketaren iturria entrenatzaileen artean sort daitekeen elkarrizketa horretan iristen dela. Zaila da, ez? Norberaren deskribapen bat egitea, batez ere jokalariak kontutan izan gabe, ez? Azkenean, behaiek baldintzatzen dute jokoa, eta joko estilo bat eraikitzerako orduan behaiek dira ardatza, ez? Egia da gero entrenatzaile bakoitza gure gustuak ditugula, gure sensibilidadeak, eta nik uste hor garrantzitsua dela jokoaren barne logika errespetatzea, eta koherentea izatea ere, zauden lekuarekin, ez? Persona normal bat, ez dakit naturala, eta nire gauza on eta txarrekin, eta futboletik kanpo ez dakit lagunekin egotea, musika entzutea edo bidaiatzea gustatzen zait. Asko, ez dakit. Nik uste jokalariak eta tartean egonda asko egongo diela, ez? Baina, igual gordeko dugu sekretua, ez dugu partekatuko azpada, ez? Baten bat ez duten aserretuko.